Aiepa lagunok! Saturnoren eraztuna. Pilota. Arrautz frigitua. Bibotea. Txoko lagunak lagundu, favorez. Zer da? Pilatzonek ze gauza raroak margotzen dituen. Asoloteren aurpegia du, bai. Bai ala ez, txoko lagunak esan, bada asolotea? Aizue, nik ez dut argi ikusten zer da, lagundu favorez. Nik ez da. Badakizue dagoeneko nolakoa dena asolotea, ez da? Asto ze astuna zaren asolotearekin. Asko gustatzen zaizkit eta. Gauretzaigu ezer bururatzen, Sator. Ez, agian betaurrekoak zikinak ditut. Panoa garbitzera. Ze ote da? Begira, Sator, ez zaigunez ezer buratzen, txiste bat kontatuko dizut. Bi lagun herriko plazan elkartzen dira. Kontxo, txori bat. Egia? Txori bat? Egia, txori bat ari da marrazten. Jirafaren kolorea du. Kolorea unitzetakoak daude txoriak, asto. Txoria da. Zai buratzen zin izan daiteken gaurko sorpresa. Zerbait izanen du burutan. Bada. Zulo bat? Postontzia. Postontzia dirudi bai. Postontzia. Txetxo txiki bat? Jirafazta? Badakit, Sator, badakit! Zer? Nerearen agurra da? Nerearen agurra? Bai! Koko! Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.